Kaixo, Asier Gorosti Sierra eta Igor Sarralde Usia gara. Ereinek argiteratu berri duen Euskal Herriko Animaliak liburua aurkeztu nahi dizuegu. Liburuaren izenburuak esaten duen bezala, gure inguruan aurki dezakegun fauna da protagonista. Txikitatik animaliak eta marrazteak gustatu izan zaigu. Horregaitik, biok, txikitan, izatea gustatuko litzaiguke liburua argitaratu nahi izan du. Alde batetik, interesa pizten duten irudi, handi, zehatz eta ederrekin. Bestetik, testu labur interesgarriekin, non animalien bitxikeri ezberdinak kontatzen ditu. Gure ingurumena zaintzeko lehenengo ezagutu behar duzu. Horregaitik liburu honetan ikasiko duzu gure basoetan bizi diren piztiak identifikatzen eta topatzeko trikimailu batzuk. Euskal Herriko Animaliak gure lehenengo liburua da. Espero dugu irakurtzerakoan, guk egiterakoan bezain beste gozatzea.